ikusten duzuenez, sei pertsona osatutako taldeetan zaudete eserita, eta hori izango da zuen lekua. Hau da, ariketa osoa zehar, ez arete talde zaratuko. Taldeetan, horri bana duzue. Horri horietan, guztira hiru gai daude, baita gai bakoitza dinamizatzeko galderak ere. Horrez gain, talde bakoitzean, solasaldi dinamizatuko duen pertsona bat egongo da. Gai baikotxarekin 15 minutu inguru emango duzue hitz egiten. Dena den, ez kezkatu ez duzue denbora neurtu behar, guk abisatuko dizuegu eta. Historiak ikusten ematen dut eguna, eta WhatsApp bidea ezagurtzen ditut laguna. Twitterren idazten dut, pentsatzen dudana, eta Facebookek egiten dit azte buruko plana. Laik nintxo batek esaten du nor den nor, eta filtrorik gabe ez gara inor. Edon hori deitzen diogu laguna, baina ez dugu ezagutzen ondoan daukaguna. Mundu en artean, realitate, begien parean, laboa eta otuna, argazki berean, guztiak gara honenak eskutatuta zarean, gizakiak ordea sentitzeko jaio gara, eta zu, pangaiak bestalde bizi zara, zeroba, bizitza dientitala, gure lehenengo gaia, sare soziala. Portugaletetik. Portugaletetik badakit, baina zein ikastetxetik. Bueno, giro ona, behintzat badago hemen. Bai. El Carmen ikastetxetik. Bertan ikasi nuen nik, eh? Ondo, irutxe. Baina nire garaietan zen erderaz bakarri. Ba, bueno, orain euskal eta erderaz egiten dugu. El Carmen ikastetxean, beraz, normalean ikasten duzue, ebe bai euskeraz. Bai. B ereduan edo? Bai, no, ez dena da... D ereduan, dena euskera, eh? Bai, baina ez mate adibidez ez. Eta, bueno, inglesa ere ez da euskera. Baina besteko... Gauza, que euskeraz dira. Beraz, mintxodromo batean parte hartzeko gai zarete. Bai, noski. Vale, eta zein da lehenengo gaia, mesedez? Zare sozial. Hoi ze originalea dene, eh? Bai, betikoa. Eta zer esaten ari zaren, momentu honetan? Segurua, nola erabiltzen dugun, bazaitza aldatzea eta zure argazkiak ateratzen badira publikaztuta, zure baimenari gabe, hori txartu dagoela eta hori. Arriskua dela, ba. Bai, oso arriskutsua dela. Kutsua dela. Eta ze gehiago, a ber, Instagramen zaleak zarete edo... Bai, gehien bat TikTok aipatu dugu. Gure ustez, menpekotasun handia dugulako TikToken menpe. Eta orain hasiko ginen hitz egiten seriak ikusteari buruz, eta ia ordaintzen dugun seriak ikusteko, eta zenolako plataformetan, eta gauza horiek. Beraz, gai orokorra dago, baina gero badauzkazue zerrenda bat. Azpi galdera batzuk daude, daukagu adibidez lehenengo gaia sare sozialak eta barruan amabos galdera ditugu. Eta horiek erantzuten eta pitin bat eztabaidatzen, bakoitzaren iritzia ematen dugu. Horrela solasaldia errazten da, ez da? Bai, asko sobeto, galdera batzuk finkatuta baldin badaude. Eta elkar ezagutzen duzue edo hemen... Ni bakarrik haiek ikusten ditut institutotik, baina besteak ez nituen ezagutzen, baina orain harreman hona daukagu. Beraz zu Elkarmengoa zara, baina zuek ez? Baiontikoak. Baiontikoak. Bale. Nahaztuta zaudete. Bale, ongi. Beraz lagunak egiten dituzu, ebe bai? Bai. Harreman berriak egiteko aukera ematen digu mintxodroma. Gustora zaudete? Bai. Euskara zitxe egiten beti. Pozik. Bai, gustatzen zaizu euskeraz egitea? Bai. Normalean Portugaleten zaila da, ezta? Ja, baina ezke hemen jende guztiaz du euskeraz hitz egiten eta horrezagatik ez da euskeraz hitz egiten. Ekimena proposa da, hori lortzeko, euskaldun, Portugalete euskalduntzeko? Bai, bueno, ziendea gero eta euskera gehiago hitz egin behar du, nire guztes, eta bueno. Baina normalean lagunen artean eta familiekoen artean egiten duzu euskeraz? Bueno, lagunen artean batxuetan institutoan, bueno, institutoan beti, eta, bueno, kalean, gutxiago. Gutxi, ez da, kalean oso gutxi entzuten da euskera Portugalete. Oso gutxi. Pena handia ematen du. Bai, ze euskera, hizkuntza oso zaharra delako, eta nire ustez, gero eta gehiago hitz egin behar da, eta... Gorde behar dugu. Bai. Ados haudete bebai, edo behartuak etorri zarete. Ez, ados dago... Obe hemen klasean baino. Nondik etortzen zarete? Zein ikastetxetik, dino? Aztilekutik. Aztilekutik, Bai.
Eta zela, nola ikusten duzu zure burua hemen mintxodromo batean? Pues ondo. Ondo? Neskak. Neskabek ezagutzen. Oso majoak dira, bai. Bai. Beraz, ez duzu elkar ezagutzen? Ez. Zuek Astilikutik etortzen zarete eta zuek? Baiontin. Ah, Baiontitik. Bueno, ba, lagunak egiteko zera, mintxodromoa ere, lagunak egiteko balio, baliogarria da, eta? Bai, hori da. Portugaleteko mintxodromoan gaude, hau ez da lehenengo mintxodromoa pandemiaren ostean, baina bai gazte mintxodromoa lehenengoa da, ezta? Lehenengoa da, hori da. Lehenengoa izan zen helduentzako mintxodromo bat, izan zen Ekaina aldean, eta orain, ja, boso, lortu dugu antolatzea gazteekin mintxodromo bat. Eta ona, pandoa izira, etorri dira 250 gazte. Eta hori oso ondo dago, oso pozik gaude ekimena hau egiteagatik, eta gainera aurten, ba, baditugu ere bai hainbat nobedadeak. Batez be gaiak aurkeztuko izango dira errapero batekin, eta bueno, ba, giroa oso ona da, eta bueno, ba, saiatuko gara berriro egiten datorren urtean. Portugaleteko ikastetxetatik etortzen dira, ha? Hori da, Astileku ikastolatik, El Carmen ikastetxetik, Zunzunegi institutotik, Baiont institutotik eta Santa Maria ikastetxetik. Udalak berak antolatzen du, baina euskaltegien batera. Hori da, Berbalagun egitasmoaren proiektu bat da. Bale? Eta Berbalagun egitasmoan, ba, han gaude Portugaleteko udala, Euskara Zerbitzua, Saribariaeko euskaltegia, eta Portugaleteko udaleskotegiak ere. Bale? Guztien artean antolatzen dugu ekimen hau, eta bueno, oso ondo dago elkarlanean bultzatzea. Ba, Euskara aritzen den, Portugaleteko Euskara bultzatzen den agenteekin egitea gauzak oso ondo dago bebai. Esan duzun bezala, ba, gaiak aurkezten ditu rapa bezlari batek, eta gaiak berriak dira nobedaderik mesedez, edo betikoak dira gaiak ere pandemiaren bueno, ondoren. Pandemiaren ondorek, nahi kontzekoa. A ber, asmatu, sare sozialak, pandemia bera. Pandemia bera ez. Ah, vale. Ez. Baina harremanak eta sexu harremanak ere izango da gai bat. Hori gazti mintxodromo batean, ba, derrigorrezkoa da. Derrigorrezkoa da. Gazteak dira eta normaltasun osoarekin hitz egin behar da gai horretaz. Bakarka edo tandeka, hitzak lastanak, mozuak ferekak, 11 kolore, sentsazio eta zapore, ni zu gu, plazerra da motore, norduzu guztuko, zentazu jaukera, nola uler daiteke, bihotzen izkera, errespetuz aske laraian dirik gabe, maitena zazu ongi zure buruaren jabe, zeinoten irekin egon nahi duen pertsona, neska, mutila, emakume edo gizona, gorri zuri berde, urdina bestela, etxazu ahaztu bihotzen kolorea berdina dela, minutu bat urte bat edo bizitzardia, bizitzaren hizkuntzaren negarre eta irriak, sator nirekin emaidazu eskua, uneko gaia dira harremanak sexua. Bueno, sexu harremanak. Gai hau interesatzen zait. Ez dakit zuei ere bai. Bueno, pizka bai. Ah, bueno, sexu harremanak. Bai, interesgarria da. Bueno, bai. Bai, Lena, baino interesgarriagoa da. Bai. Eta zer konpentatzen ari zarete? Ba, gure pertsona ideala, adibidez. Bai, Bai. Bueno, ni oraindik ez dakit, baina gaur egun gazterianen artean sexu harremanak izateko pertsona ideala eskuratu behar duzue? Ez dut uste, ez da? Ez, baina hobe zuri gustatzea, ez gustatzea baino. Hori bai. Hori ezinbestekoa da, hori bai, baina pertsona ideala ez dakit, eh? Ez, pizka bat gure aiten garaia da, baina. Hori bai. Eta zuen uste, zebe bai, pertsona ideala edo bakarri gustatzea sexu harremanak izateko, zer da ezinbestekoa da? Ba, beste pertsonari bazilatzea hori egiten du ba harreman gehiago izatea. Konexioa ere importantea da. Bai. Eta ulertzea bata besteari. Bai. Gauza bat, elkar ezagutu duzu hemen gaur? Zuen artean? Bueno, batzuk bai, besteak beste. A ber, gai honetaz hitz egiteko igual pizka bat kortantea da, ez da lotsa ematen dizu ez? Gauza normal bat da, no? Osea,
hitz egin behar dugu gauza guztien eta bueno, gauza normal bat da. Sexuari buruz normaltasunarekin hitz egin behar da, ezta? Bai, bai, osea, horrela dira gauzak. Helduak ebe bai. Gomendio ona da hori, dientzako. Bai, bai. Ez que mintxodromoan ire ustez ere baliogarria da ligatzeko. Ben, adi, errubion, izena? Irina. Irina. Hau da Irina. Ta zure izena? Asier. Asier eta Irina. Ezagutzen dut. Txarto egin dut, beraz. Ezagutzen duzu Irina? Ez. Bueno, aurkezten dizuet. Irina, zure izena? Jon. Irina! Jon. Jon Irina. Bai. Bai? Bere institutukoa da. Eta zu? Zein institutukoa? Zein institutukoa zen? Baiontikoa? Baiontikoa. Zuntzunegi. Zuntzunegikoa. Ikusten duzu, maitasuna sortu da hemen mintxodromoan institutuen artean. Portugaleteko institutuen artean. Horein dikez, fetxazo lehenengo. Horein dikez, ban, bueno. Tabernetan gera zaitezkete, eh? Adian.